Pasaden urtean egon zineten barnetegi familiar batean. Bai. Eta ze moduz esperientzia? Bai, bikaina. Bai, errepikatzeko modukoa, ez da? Mintzataldeak ezberdinak dira, urteko rutina apurtzeko pizka bat oso ondo daude. Bi ordukoak dira. Atera ginen Gorbeiatik eta bukatu ginen Izaban. Izaban, hau. Bai. Arantxako barnetegira joan nintzen eta ikaragarria zen. Herria oso berezia zen, jendea primeran. Euskal Herriko gauza desberdinak ikusi genituen, ohiturak, herriak. Hitz egin, prestatu gaiak, kontatu berriak, ikusi dokumentalak, ikusi filmak. Umeak hor daude, zure ondoan, baina zu daukazu aukera klaseetan egoteko eta hori, ezta? Polita da. Bai. Eta umeentzat ere bai oso polita da. Oso polita. Eta gure euskararen harremana indartzeko, aukera bikaina. Eta esan behar, giroa, ingurua eta hori oso polita dela. Bai, bai. Eta hori, herri osoa euskalduna da. Antzerki bat egin genituen, bai. Dantza irakasle bat egon zen gurekin, hori, familia barnetegian, eta antolatu genuen hori dantza taller bat, eta bai, oso polita. Eta gero euskal dantzak egin genituen ez da. Zuk igual, urtean zehar, baldin bazoaz euskaltegira eta hori ikasten duzu, baina gero praktikan jartzea hori ez bazaude harremanetan eta hori zailagoa da, ezta? Eta barnetegietan hori aukera hori sortzen da, eta polita da. Eta oso polita gainera, alboko herrietara ere joan ginen, Lezakara, Elizondora, Zugarramurdira. Kapaze bat izan behar zara egun osoan hitz egiteko euskeraz, baina ez hitz egiteko ongi, baizik eta komunikatzeko, ezta? Edolako zerbait. Bai, mailak oso desberdinak ziren. Zugarramurdin ere mandragora botila ezagutu genuen, herriko konplizitatea be bai, ondo zegoen. Gainera, herriko jendea euskaltegikoekin ere harremanak mantentzen ditu. Nian sortzen diren harremanak oso bereziak dira. Orduan oso estuak dira. Eta hizkuntza ez zen arazoa, baizik guztiz kontrakoa. Flashmood grabatu genuen. Bai, YouTubeen bidez ikusi alda. Hori, ez duzu behar forma fisika potente edo nor egin daiteke. Bai. Egun batzutan lo egiten genuen frontoi batean edo tal, orduan gauzak biltzeko errezagoa zen. Edo beste egun batzutan kanpindendetan, kanpindendak eta gauza guztiak biltzen, eta furgonetara. Badago beti furgoneta bat gurekin, gauzak eramateko eta hori, orduan oso erreza da, ze gero bakarrik eraman behar dugu motxila txikia. Iraian, azterketari begira, 5 orduko trinko batean sartu nintzen, ondo prestatzeko azterketa. Udan harremanak pizka bat joaten direnez, oso ondo dago mantentzeko kurtso osoan ikasi duzuna. Normalean ailegatzen ginen nekatua, orduan zen afariko momentuak oso politak ziren, ze jendea zegoen erlajatuagoa, eguna bukatuta, pizka bat farra egiten, eguna pizka bat gogoratzen, eta polita izan zen, bai. Erreal batean praktikatzea euskara. Momentu oso berezia izan zen, 3. erregeko mailako tontorreraino hitz ginenean. Mendi tontorrera joatea eta izarrak ikustea hori denon artean. Isilpean oso zaila izan zen hori umek. Isilpean geratzea 2 minutu. Euskera egun osoa berbaiten. Gau ere, igual ametxe egiten ere. Hori ez du lortu. Ni Zamorakoa naiz. Berez zailagoa da. Eta duela gutxi hasi nintzen ikasten, euskara ikasten, baina orain oso gustura nago, gure
lekua bilatzen, ezta? Orain, 4 urte pasata gero, uste du ja euskalduna naizela.